Baina Sarasola, gaur neure espaldeko liburu bat ekarri duzu, Aingeru Epaltzaren Uru Errak. Zer kontatzen du? Bueno, lekutua dago esan dezagun ipar ekialdeko, Nafarroako ipar ekialdeko herri txiki batean, nagusiki hor dago kokatua. Ez eta ez den azaltzen izenik edo, nire konfidente Nafarrei galdetu eta esan didatenez, segurazki Mailarrekan dagoen herriren bat izango da, eta agian Zunbila bera. Baina, hortaz, aparte, herriska horretako bizitza kontatzen du, oso modu itogarri, oso modu, herriaren ustelkeria guztia azaltzen da, indarkeria alde guztietatik eta mota guztietakoa. 3 pertsonaia nagusi ditugu, alde batetik Billy, esan dezagun agian pertsonaia nagusia dela, mulata bat, han bizi dena, neska gazte bat, 20 urtekoa edo, eta mota guztietako indarkeria jasatzen duena leku guztietatik. Bere aita, Juanito izenekoa, Vietnamen veteranoa izandakoa, eta momentu horretan alkoholizatua bizi dena, eta 3. pertsonaia Jacinto da, bertsolari bat. Eta 3 horien ahotik edo, pixkanaka joaten gara historia osatzen, gero Iruñera, Iruña ez du esaten Iruña denik, baina hiriburura edo egingo du historiak, eta historio luzea da, baina pixkat horren inguruan edo da. Bitxia da, nik ahaztua bezala dauka dena hor kontatzen dena, baina giroaz bai oroitzen naizela eta mulataz ere oroitzen naiz. Bera da niri geratu zaidan pertsonaia, bitxia egiten da. 3 pertsonaia dira nahiko bereziak, ze bertsolaria bera ere, hasiera batean karlista eskuineko bertsolari bada, gero aldatzen da, baina eta bera eta ere veterano, Vietnameko veterano zoro bat, 3 pertsonaia oso berezia dira. Eta forma? Esan dezagun, hasiera hasteko novela trinkoa dela, konplexua. Epaltzako iduen eran, ez da? Beti oso era gordinean. Bai, gordinean idazten du, eta, esango nuke, ezaugarri nagusienetako bat dela, gauza kontatzen dituela sarritan zeharka edo. Gauza zuzenki esan beharrean, pertsonaien jokabideen bitartez, edo zeharka, edo beste zeharbide batzuen bidez kontatzen ditu. Eta horrek eskatzen du, irakurlearen atentzioa handia izatea. Eta horretzaz aparte ere, esango nuke, nahiko novela polifonikoa edo dela, pertsonaia asko azaltzen direlako novelan, eta horrek egiten du baita ere, polifonia horretan edo ahots ugari egotea. Kotxean sartu, martxan jarri eta herrirantz zuzendu da, paisaiari askiaturik begira. Betikoa. Lainoa, baserri hondatuak eta ganaduak besterik ez. Ez du sekula ere kanbiorik igartzen zona mierda honetan. Ara eramaten duen mendatea trabeskatu ahala, oian arriskutsuan barneratzen den esploradore solitarioa bezain arrotza sentitzen da. Buruan salakofa baino falta etzaiola. Hemengo guztiak, gauzak, animaleak, gizakiak, berarengandik 7 edo 8.000 kilometrora sumatzen ditu. Inalkantzableak, ulerkaitzak. Erredakzio osoan bazter hauetan oraindik nagusi den hizkuntza hitz egiten duen bakarra izateak, makina bat aldiz bidalita dago bazter honetara eta, alaz guztiz, distantzia hori txikitu beharrean, gero eta handiagoa egintzaio urteetan. Eta hizkuntza aldetik, badut olako akordu bat, zalapartatxoren bat piztu zela garai hartan. Epaltza saiatu zen, lehen aipatu dudan ingurune geografiko horretako hizkuntza ekartzen, ez? Bere galbaetik pasata jakina, baina azaltzen hitz asko, hegoalde, Gipuzkoan eta beste Bizkaian eta agian ez dira oso ezagunak, ez? Hor ibili izan naiz orotarikoan begira askotan, orotariko hiztegian, hitz batzuen esanahien bila. Eta baina horrek ematen dio baita ere, kolore berezia eta inguru horren berezitasuna horrela dakar. Eta egon zen polemika, ez ote zen gehiegi aldendu batutik, eta euskera batutik, eta Nafarroako hizkuntza ze punturaino bereizi behar den batu estandarretik, eta horri egon zen polemika bere garaian. Norentzako moduko liburua da gaur hori? Aurreko ezaugarria kontuan izanik,
ez da edonorentzako moduko liburua, eskatzen du nahiko literaturan eta euskal literaturan zaildua egotea, baina nik uste badela azken hamarkadetako liburu aipagarrietako bat, novela aipagarrienetako bat, batez ere kontuan izanik ze garaitan dagoen kokatua, nola tratatzen duen violentziaren eta indarkeriaren gaiak, liburu gomendagarria da dudarik gabe. Novela sozial bat ere bada neurrian. Neurri batean, baita ere sozialtzat jo dezakegu dudarik gabe. Eskerrik asko, Beñat.